Ongi etorria txorien sasoi honean programara. Hemen txego de zigor eta ni ba programa berezi bat eskaintzeko gogoarekin kasu honetan sasoi honetan nagusi diren gaztainekin egindako bat. Gaztain pastela ingo deu gaur. Eta zenba gaztain jandakoa garan eta jaten ditugu oraindik da horbe jaisten ari dala. Baina oraindik badago itxur. Behintzat jasotzen die, ze. Bai. Bueno, mendi nahin beste ez, han ikusten die, baina hemen herri inguruetan eta izan da danakin, Intxaurrondoak eta intxaurrak ondienean, intxaurrak jasotzen jende ibilia. Eta oin, gaztainan jasotzen ere, hainbat eta hainbat jente ikusten. Nik esango nuke errepide bazterretakoak batipat, Hor zenbat eta zenbat olako morkotx ikusten dien utxik, bai, eta bai, ba, bixe, bai. Erakartzen doan niken gaztainen asunto horrek edo kultura horrek. Bai, a ber, azkenean, nik ikusi doan jendea horre jasotzen, normalean, adin badaukan jendea da. Ba, umekin eta ere bai, Ba, baina hori, umekin plana egiteko. Hori helduki egiten du, oza, gure adina dukogunak plana egiteko. Baina jateko dienak, gure adinatik gorak dienak, eta ja, disko horrean gainera, hain ba, hor dauzkatela gaztainak erretzean eta jatean ohitura. Hori da. Ba, bida, gaztaina erretzea eta jaten ohitura horri helduz, beste modu bat emango dugu hemen gaztainek prestatzekoa, ba, errezeta honi eutxiz. Gaztain pastela egiteko lehenengo eta behin, noski, gaztainak erabiliko ditu, baina kasu honetan labene erregosiko ditu. Nola, ingo dioguna da, holako labanakin irekiera bat alderik alde, eukiko ditu bikarbonato, dos karbonatosekin, pizkator, ordu erdiz, beratzen esan genezake, eta jarraian, paper honetan papillot moduan bilduko ditu, eta laben, ordutxo batez, edo 50 ordutxo batez, 60 minutuz, erregosiko ditu 200 gradutara. Jarraian atera eta ikusiko duzuen nahiko errex askatzen zaiola bai azala eta bai barrukaldeko beste bigarren azala, pelikula bai. Hori, baino hala ta guztize ozten doan neinen zakartzen denez, segida baten uretan sartuko dituta, nahiko erresatatzei ikusiko duzu. Beste modu bat prestatzekoa, betiko eratik aparte. Vale. Gero pastel bat denez, lehenengo eta behin gehituko dizkioguna da arrautzaren zuringoa eta gorringoa. Biek aparte esan genezake banatuko ditu, gorringoa glas azukrearekin edo panela azukrearekin nahi duzuena. Arrotu dezakezue, ondoren gurina botako diogu temperatura, kanpoko temperaturan da ona, edo bestela mikroin laben ba, pixkat bigundu eta listo. Gozatzeko edo olako zapore berezi bat emateko, gehituko dioguna da kardamomo hautsa. Ez baldin baduzue, ba, onako azioiek hartu eta motraian edo ba, txikitu dezakezue bestela. Herritan edo badi olako espezia dendak, saltokik, benetan bisitatzea gomendatzen dizue zeren eta mundu hori zoragarria da. Benetan zoragarria. Honi gehituko diogun irina kasu honetan almendrarena edo arbendolarena izango da. Erosi dezakezue bere horretan, irina bezala edo bestela txikitu. Gramo guzti hauek birrindu, vale. Onako robot batean eta listo. Baina bueno, lanak aurrera txalera. Bai, gaur saltzen dute. Bai, eta oso oso ongi birrinduta dau gaina kasu honetan. Bai, bestea... Bai, gero birrinduko deula etxean ba, txokolatea. Txokolatea gehituko diogu kasu honetan esan genezake... Ba, portzentai, kakao portzentai altuko bat dela, eta hau, onako gazta birrintzaile batekin edo birrinduko dugu. Gehituko diogu ere bai patxarra, olako indar bat emateko, eta esnea. Hau dena, behin, indeunen edo nasi deunen, zuringoak arretuko txu, eta mugimendu iraungitzaien bitartez, edo joango ga arrotzen. Hori da, ez da makigu hemen. Arrotzaileek, baina bueno, hori izango da, vale. Alde batetik. Eta gero noski, honi laguntzeko, udazken edo negu bideontan, hain ongi sartzen den txokolate bat ingo du. Etxeko txokolate bat. Osa, txokolate beroa? Txokolate beroa, vale, edari vale, bat. Hortarako daukegu kakaoa, edo bueno, barkatu, txokolate ilun bat, kakaon portzentaian ere hau altua, azukrea, almidoi bat, harto almidoia, tapioka almidoia nahi duzuena, esnea, eta gero nahi baduzue gatz pixkatota, hori ere puntu bat da. Beraz, bueno, nik uste hau azalduta balanari ekingo diogula, bai. Ez? Nik hori nahi dut eguzi, nola bai. Irikize, azkenean, bueno, gaztainak erre dituzuenak, ero egozi dituzuenak, ero badakizuen beti, ba, jaionek esan duena, lehenengo, ba, osko, ez lehertzeko, inbertsaiola, ba, ni beti labanak inolako oso marratxo bat, ero pixkatola horzkada bat esaten dara. Ikusteko bitu. Bai. Labean erretzeko, oi da, labean erretzeko eta pun ez lehertzeko itxen dena da hau. Horzkada bat. Bai?
Vale, beste sistema... Ero ekonomika gainean, gu txapan ekonomika gainean jartzen gendu zen, tak kolan bota eta gero anuzita. Beste sistema da, zerrazko laban batekin poliki-poliki marra batin, eta hau hartuta, bide hau hartuta, poliki mesez, atzamarrakin eta bai, poliki... Bai, irekitzeko gero arrasa bat. Hori da, bidea, ingo diogu olako alderik alde olako marra bat. Beraz, barrura dihoa, eta behin dituzuenen, kilo erdik osatuta dituzuenen, bikarbonato hautsa gehitu, eta hor ordu erdi zehongo da. Bai? Goiara batekin edo nahasi. Bai. Eta hau, azkarraldera itera, nik, bueno, ez da, behin ero indut usteot. Mikroin labean ere, egin alda. Zuritzeko, eh? Ez, hor, kozinatu ez ditugu egingo. Baina, zuritu nahi baitugu errez aldera, denborak eta ez dakizkit, baina badakit, hor, mikroin labean sartuta ere, ez dakit dien, ba, minutu bat ero gutxiago sartuta, atera zeitu, baina tanda txikitan egin behar da, garrantzitsua da, zelen jaio nazen da, beste agostu iten da, eta ero zuritzeko zailagoa da, ba, mikroin labean ere inalda. Eta gero zuritu, eta gero bai, egozingo nuke, eta erabiliko nuke, gaztaina hori nahi dugun prestakuntza egiteko, ba. Kasu honetan, bizkotxo bat izan alda, ero pure bat izan alda, ze gaur egun, bueno, eiza daukau puri-purian, eta izarekin, ba, bueno, gaztainan pureak eta oso ohikoak dira, eta, bueno, sasoikoa dan zerbait, ez? Oin jaionek esan duena, oin gaztaina dauzkago, pila bat! Ba, bai. Tokitan da salgai eta aukera dauzkago. Bai, eta gaina askotan ikuste berez sasoia, baino lehendik ere saltokitan ikusten dela, eta ez dela berez hemen-hemengoa, gure eskolekoa. Hori, ba, osteot, bueno, horre, kultura gehiago baino gaztaina jatekoak Galizia alde hortan daukate. Eta Italian. Bai. Italian da demasakoa. Segundu txiki bat zigor. Bai. Demagun esandako prozedura hori, ura eta bikarbonatoan izateko ordu erdi hori pasa dela jarraian jarriko ditu xabal-xabal esaten dena, bai. Eta opari gisa bilduko ditu. Pero itxi. Itxi? Eta hau labeko erretilu baten sartuko deu. Ordu bete, esan duzu, ez? Bai, berrogeita hamar minutu, hirurogei minutu. Beraz. Habera. Eta bestela, papillot modun edo itxi-itxi niteko onako... Aluminizko papera egin baita, eh? Hori da. Horre egun aluminizko papera saltzen dute berezia labean sartu aldana, eta badakizue, beti... Erabili behar duzu aluminio papera, labean, ero beroan berdin zait, janari batekin, brillantea, alde polita, barrurantza. Brillantea izan behar da, jakia ikutzen duena. Lanak aurreatze aldera lehen nagotu izan. Ordu bete pasara iala. Pasara, men, minutu. Hau da, hau. Segundu bezala eixe pasatzei, beraz. Nio. Ordu bete txopasada eta ikusi, beren gise batzu ja askatu di, eh? Hasean az gaztaina, honek, nio, ia tentazio ematei txak, zahardo pixkatatela hemen, da gaztaina jaten, azteko. Jarraian, urrepela jarriko deu, ontzi batean, eta esan bezala bertara botako ditu gure gaztainak. Hona dago, eh? Huxe. Tuta. Beba. Barrura. Baina. Zure lan hauek zuritza izango da, bai? Bueno, uti beri, horrek ez egin, uti, horrek ala eskura den nola nu. Ufa, bai, baino, gero zuritzeko erre xaldea izateko hor sartuta. Zaitu nago, kusuz. Obe. Zendo. Bueno. Bale. Zukaldea pixkat jaso eta jarraian arrautzek eta arrotzen hasiko beha. Esan bezala hortarako inbarrituna da zuringoak eta gorringoak bere izi. Hemen, nabarmentzeko, zigorreka izaten duen bezala, hobe da, honako katilutxo batek hartu eta pazientzikin nitea. Aitortza bat. Bota, pazientzirik ez daukau. Nik pazientzi gutxiet batzutan, eta horren lekuko da, arraltzak zuringoak arrotzeko garaien, ba, bertara hasi, gorringoa eskapatu edo esaten dena jauzi bertara. Eta dena batean. Eta ezin, eta urrengoa, eta berriz harri beren erori, eta pekatu berain, eta azken zigorren sistema da onena. Bada ez bada, olako bat hartu eta poliki-poliki intze gainekoan zuringoak ez dia arrotzen. Koipe hori, gorringoan koipea bali madue, ez dia arrotzen, beraz. Beti, zuringoak egiteko garrantzitsua da, ontzia erabiltzen duguna, garbi gotea, oza, eta erabiltzen dugun tresneria, eta batez ere, arrautzuko horringo, baina ez zer ez erortze hor.
Hartu, pasintzikin, holan banan manaka. Eta venga. Eta eman. Eragiok moti. Hemen aipatzeko, bueno, gaztaine gaur protagonista den honetan, bueno, ba, landare, zuaitz. Zuaitz honen ingurun komentatzeko Pagazea familiakoa dela. Bai, hemen ipar hemisferioan hasten dela gehien bat. Ez? Horraiek gaztaineak hemen dauzego. Eta bai. Gaztaine ondo errazkoak. Eta bigarren honako morkotxe edo oskol, ez? Arantzadun oskol horren barruko fruitu hori dela. Ez dakit Euskal Herrin badakizun beste adiera batzuk ere baditula morkotxak, beste bai. Modu batzuetara esaten dela, eta tarten daude morkotx, bai. Mardotx, lokotx, karlo eta lakatz. Zemate esan ditu, bosei, bada, bos, eh? Bos, bai, bai, hombre! Eta ez diegut, Euskal Herria maia, bueno, azkenean bakizu, herri batzuetatik beste eraia ezberdin esaten dira gauzak. Hemen, juten zara Bermiora, ero, bueno ez, Bermiora ez, Ondarrure, ero Mutrikure, eta bitu zema kilometro da dut batetik bestera. Sei? Sei ero, eta gauzak zelan aldatzen den, hitz egiteko modua batetik bestera. Orduan, pues bueno, ez aizkita horrem ez diluitzen, eh? Bueno, ba, esandako morkotxoen barruan, bueno, 5-11 cm tarteko tamaina izaten dute eta normalena bi ero izaten die, baina 7 ero, 7 ale izatera ere, batzuta esteizu nola txikiagoak eta egoten dien. Ba, 7 ale izatera ere egoten iristen diela. Baina bueno, normalenak bi eta bueno, honek egia esan, ez dakit nundi begarri dituzun, baina tamaina erra dira hauek, eh? Hori da, morkotx baten egia esan, 7 gaztain baldin badaude txiki xamarrak izango dielako sinan. Bai, hori askotan, eta irekitzen zu, eta horiek nik uste dut, bueno, horrek ez da gillinok ere bitzen ditun, ero txikiak. A ber, egia da gauza batzuetan txikia samurra hoa izaten dela normalean, ero jaten besteak, ez, baldarragoak, ero sakarragoa jateko. Eta hori bitu, nik gaztainekin egia esan, nik onartzen du. Hiru lau gaztaina erre, jan alditut, eta gustatzen zaizkit. Baina enaiz itxu horitako hartu eta gaztainak daudenean hartu eta postura jun beti, ero etxian egosi eta jatekoa. Ni horitakoa enaiz, eta nik nire lehengo pikotean etxian ohitura zegoen, urtean behin ero bi aldiz gaztaina sasoian, gaztain baskari egiteko. Eta egun hortan, danbolinak hartzen zuten, ba, danbolin bat zeukaten, eta gaztaina besteriz, gaztaina eta zagardoa. Besterik ez zegoen jateko, zai zemak kilo jate zituzten bakoitzak. Eta ni, bueno, bai, jaten dituna, zei bat erote, ja, dozen erdekin, ja, neikua, eta ez aldaue beste zerre jateko dira. Baina, haue, hartu eta gaztein ez dira zituzten. Eta zeikin, ja, azeta hauten zinen? Azeta ez, nire gaztaina razioa, ja, jandakoa. Eta egia, aberronek itxendu asko, gehiago zen, ingurua zehon giroa, zan danaje, mai ingurun, gaztaina erretzen bat, zahardua, eta bueno, hor bai tonto gaztezera jaten, kontu kontaria izarala, eta batzuk erortzen dira, esan ditut dozen erdi, baina dozena bat izan altzan. Baina horti, bakarrik gaztaina jatera, ez. Nik gaztaina hartu jaten ditun, eta gero, beste, bueno, barrauta prezitu pare batekin, eta txoizu mutur batekin, nahikua, gehiago enoen behar. Baina, gaztaina gaina, ezakit, netzako postrea zan gehiago gaztaina, ez? Bueno, garai batetako, ez, Euskal Herriko postrea gaztaina izango zen. Bai, azukrea sartu zen arte, edo azukrea gure despentsatara iritsi zen arte behintzat, egosita edo erreta jateko itxure hori zelako. Baina alata guztiz ere, hemen ez da egon Italian egon den kultura hori, zeren han postregintzan gaztainakin indako, bueno, errezeta ugari ditu, pile bat. Bai. Hau ere ala da, italiakoa da. Eta, bueno, ez dakit badakizuen, baina, bueno, han urri aldera edo dudazken aldera Italian alako festa ospakizun eta azoka asko iten dira. Tarten adibidez, Florentzian iten den bat bada, igandero, urriko igandero, igande guzitan iten dena, eta izena do Sagra delle Castagne. Eta bertan, dena azoka hortan gaztainekin indako postre saltzea. Segundu txiki bat, arraltzen gorringoa arrotu du, glas azukrearekin edo azukre hautsarekin jarraian gurina gehituko diogu eta irabiatzen jarraituko dugu agaizka elektrikoekin. Horre guk hemen, bueno, hainbat post nik inda holan daukadan usteo, gaztainakin nik inda konpota ero holan pure antzekoa bai, gozoa,
gero zer daukatila budina, flana ere bai, gaztainana, oso gozua eratzen dana, bizkotxoa, eta ez da izan bai gehiago lan daukan egin da, baina bueno, egon, horre pixkate interneten sartuta eta hainbat eta hainbat errezeta daude gaztainakin, eta bueno, gaur egun, ba, bueno, nik uste dut, beste horremesteko eskaintza zabala daukagunez, ba, bueno, ez da lain, este, jorratzen ero lan zen, eh? Internet ekiten duna azken finen da informazio guzti hori bildu. Egon-egon, beti danik egon di, eta piskat, bai. Angok eta emengo errezeta horiek ba, biltzeko edo eskura, ba, gaztaina sarbiden sartu eta pun, azalduko zaizkigu hainbat eta hainbat errezeta. Bai. Baina, bueno, hemen Euskal Herrin esan dugu postregintzarako kultura hori etzeon bezala, bazen beste batetarako eta kasuntan araban hor gaubea aranen edo, bazen kafeare ordezkatzeko bai. Zuzedeaneo gisa edo gaztaina kontsumitzeko ohitura. Hemen... Hortik dator orduan, hau kafe hau gaztainure ematen du honek, ero, hori ez, esaten, bada, kafe bat txarra da honean esateko, honek gaztainure ematen du. Nik ez dut entzun izan hori, adibidez, espresio hori hola, baina, bueno, bai zuzedaneo gisa edo erabili izan dela, eta hortarako itxezen. Labean erre, zuritxu, txikitxu, txigortu, eta gar jarraia ma kafe bat itxeko jenden bezala, uretan egosi eta iragazi, eta bueno. Gauze zer den, garai hartan kafean prezioa medio, ba, hainbat eta hainbat ordezko edo zuzedaneo edo ba, pentsatu eta irten eta sortu behar izan ziela. Segundu bat, hemen bota deu almendra irina, patxarra botako diogu, bai. Nahasiko deu, eta txokolatea birrintzen joango naiz. Kafean ordezko hauek aipatuta, etxe batzutan, oraindik ohiture bada txikoria ibiltzekoa, ez? Zuenan ere bai? Gurean ez, baina gure amak, beti, oraindik, kafea egiten duenean, botatea izio, laukoia dakada kafeanak, eta bat, txikorianak. Bueno, bai da. Oraindik, nola da, marka hori, han txori bat daukana, ez da, kanari bat zer da. Txinbo, txinbo, hori da. Zu bat egizu, bueno, hori nik ero enteratu nintzen. Gu txikitan, egunek, txinberak. Txinbera, karabina, nola egiten dizu zuen, karabina. Karabina. Eskopeta, karabina, ez? Bizkaian, die txinberak. Eta txinbera da, txinbo bakiltzeko erabiltzen zielako. Hanik enekin hori, eta hori enteratu naiz, gero oin heldutan, gu beti txinberi, txinberi egora, txinberi be, lauterdikoa, bosteko txinbera, bostekoakin, bueno, uson batero botado izan dugu, lauterdikoakin, ez? Baina, ara, txinbo bakiltzeko erabiltzen zala, eta horti dator, ba, txinbera izena, ba, txinbo bakiltzeko bat, hanik, bai, bala, hortak, eta guretzako beti, karabina gero enteatu, ba, hemen Gipuzko aldean da gehiago, da? Karabinara egina, karabina eta karabina gora da, guretzako beti txinberia. Ba, Gipuzko aldean txinberi karabina ez daki, baina Gipuzko aldean sortu zien lehen txikoria fabrika. Hai. Zeren, eta esan bezala kafea ordezkatzeko zehose behartzen ekonomiko aldetik behintzat, eta hortarako sortu zien fabrika hauek, txikoria sortzen zuen edo ekoiztu zuen fabrika hauek. Lehena Tolosan iriki omen zen. Mila zortziron dela 81. urten. Eta alako arrakasta izan zuen, non ba, zabaltzea mantzun, eta zegaman irikizen bat, ormaiztegin beste bat, Bilbon, Durangon, eta bueno, hainbat eta hainbat. Gaur egun egi esan, zuzedaneoak ez da gehien bat, ez di hartzen gehien bat prezio alde horri begiratu, baizik eta igual, zuzedaneoak, esan nahi nuke, bai, ordezkatzen duen hauek kafeina eta ekiditeko edo saiesteko, bai. Zei, eh? Azkenean, bueno, kafean antzekoa da, ez da kafean uski, bueno, baina jaione, zerbait beltza ateatzen zaigu, eta bueno, ba, atxikoria, oza, kafea, ero kafeina kentzean edo nintzako, ba, hoxe dauka aukera iteko, oza, ero bestela probatzeko, honekin gaztainekin egiten zen zuzedaneo. Bai, eta bueno, beste hartzai batek edo esango izuan mendipuntezionen, eta kafeik etzunen, ba, ikatzakine ure beltzatu izan dula. Eta holakoak badaude, holako testigantza badaude, baina, bueno. Probatu duzu inoiz? Ni probatu ez, baina entzun gertutik, bai, holakorik hartzea tokatu izan zaionik edo. Segundu txiki bat, hemen balan hauek denbora behar du, gaztaina zuritxu behar ditu, txokolatea birrindu behar du, beraz, itxiguzue minututxo bat, eta bere alagia bueltan guzti hau prestatuta. Bueno, lanak aurreratu ditu, gaztainak zurituta daude, txokolatea birrintuta daude, eta jarraian pure moduko bat ingo deu, bueno, olako robot batean, gaztaina jarriz, eta esne pixkatekin jolastuz. Mm-hmm. Bai? Eta gero, jarraian aurrez egin dugu naski honi erantziko diogu. Ez baduzue nahi,
zuritu edo lan ematen badu, bueno, ba, bi aukera dauzkazuen. Gaur egun gaztaina zurituak izostu eta saltzen dira, hori enteratu zera eta oso komoda dira, tolako errezetetako ondo etortzen da, eta gaztain irina ere badao. Gaztain irina errezeta honetan be, bikain jungo da, eta, bueno, balen esan dizuguna. Guk hemen ez dago horren beste ohitura, baina lortzea badao, egia esan, eta pixkatolan interneten saltzeatuta, gaztain irina badao, eta, bueno, ba, gaztain irinakin, ba, irinakin inaldien hainbat eta hainbat errezeta antzekoak, kondutan izan da honek glutenik ez daukala, hori bai. Adibidez. Eta, bueno, ba, gaur egun, lehen garei batean, oindala, ez hainbestera arte, oinarrizko jakia zela esango genuke, eh? Gaztaina, eta, ba, lehen etxe guztitan, eta oitxura zegoen, ba, bueno, sasoi honetan jaso, bildu, eta, bueno, lehortu ezkero eta hainbat denbora ideute zuen, ba, produktu duazan, eta, bueno, ba, bete-betetzen dute gaztaina. Egia esan, ni lehen esan dizut, dozena bat jatera, ba, ezketo, ni bete itena gaztaina jaten. Superrelikagaioa da. Hemen bagoaz, ai, espirulina, superrelikagaia, bai, ez da gizte, super... Gaztaina, superrelikagai bada. Ba, baina egia, a ber, egia da. Azkenean dauzka, ez? Onura pila bat, eta batez ere, merkea da, baita ere. Eta lehenko, ba, lehen esan dozuna, plan moduan, sasoi hontan umekin mendira joan, eta venga, gaztaina biltzen. Zeruan erdik ustelduko zaizkigu, baina, bueno, seguro familian norbait aurkituko duzuela, hartuko dizkizuela gaztaina horiek, eta ba, emango dietela bere erabilpena. Bota ez dienko gaztaina, normali. Eta, bueno, zan dagoa, ba, sasoi batean oso ikua zan, eta, bueno, hor gerra zibilan ondoren, hor bat zeuden, bost elikagai ziren, zolan meitan nahi eskoak hor razionamendu ematen ziena, bat tartean gaztaina, gero babak, babarrunak, txerrikia eta hartua. Eta horrekin, jendia bitu, iraun egiten zuen eta aurre egiten zuen. Eta agian etzen banatuko, baino seigarren bat etxe gehienetan izango zena, atxikoria. Bai, orduan kafea bai etzala egongo. Horregatik, ba. Kafea bai etzala egongo orduan. Txikoria ero gaztaina horrek erreta kafea egiteko. Bueno, hemen gure purea inda. Bai. Eta jarraian erantziko diogu. Hori gituko diezu horri, ez? Hori da, hemen honek ez batera nahi, kasketan dago. Multa. Bai, badakit. Baina, kasketan zion. Nun batxeko eskorrito bat edo harrapatu dio. Beraz, hemen, pure hau gehitu. Ba, gaztainen ingurun, zuk esan dako biltegi hoik ez, edo gaztaini gordetzeko, negu guzi iraun behar zuen, garai baten negu guzi iraun behar zuen, etzen, ba, gaur bezala ez, gaur egun folkloriko bihurtu da, talokin batea edo babarrunakin batea bitu, bost handioietatik, hiru behintzat folkloriko bihurtu. Zeinzu. Jo, pelas, babarruna, babarrun jateetxagoaz, ez dakizen jatetxetara. Ba, pixkat... folkloriko babarruna? Bo, hoxe bai, ez? Gure etxen babarruna, gaztero jatetxe. Zuren, zigor, zuren, baina orokorren Euskal Herria hundie da. Baina, babarruna bitu, legoen, eio bak, hemen etzi urte, universitatea eta etxian, pixuan, koiarakoa sekule ez da faltaze, gaina, ja behin ikasita babarrunak egiten, dilistak txitsirioak erotanak berdin egiten da, lapiko azkarrean sartu, eta ordu betean, badukazu gaine egun batzutarako. Bai, ez izote esango ez ez zigor, baino aratago joan da, olako motibo bat, plan bat, gaztain biltza izan da txeka, baino beste bat, guazen babarrun jatea, bai, babarrun jatea ja, eta bueno. Hori jazta egin, Ba, izuek egin behar da hori, Bai, itxen dela esaten nahi naiz, ba, folklorik horregatik urtu dela, zigor, ba, adibidez, ba, taloa bezala, talo postu hauetan, ez? Taloare berdin bihurtu da. Hori negozioa bihurtu da. Eta... Baina baitu, gaztain postuak, bueno, Durango negia da, gukan, Durango aldean nik uste dut ez da izor, no? Zanbada, hon? Durango bai, urtero jartzen dute, eta erola, bueno, umean Hernanira etortzen ezen, Hernanikoa ere mantentzen da, baina egia da lehen oikoa guazirela, ez? Zer? Postu, gaztainak errezekoak. Ah, lehen gaina garai baten egu berrik iragartzen zituen, egin baten. Egin baten, ze politxu izaten zen, olako iritan, edo ez hain iria honditan, herria honditan, ez? Ba, Tolosa ingurun bezala, gaztain erre usaie, eta aldi beren musika, egu berritako abestik, kalean, bu, ze politxe. Eta nik uste dudala, kaleko lanetatik gaztainak erretzena negu, ze, zazoirako, zazaroan ero hasiko dierolan, lan komodoena, zan, epel-epeletan goxo-goxo,
Gusta, han, noiz ba, mangamotzetan eta gusten zai, Tak. Eta oin, nik ez da, zelan, azkenengo, oin dala, bi, iaz egon zan, ez da, egon zan, pandemiak inda hori ez da, egon zan, baina, azkenengo ez da, bi eurotan, dozena bi eurota izan alda jaio. Ez daki, nik horra anekdota txiki badauket, Hai. Etzen txiloekin izan, baina, bueno, Eiffel dorrea ikusten izanan naiz, noiz bait. Na, beti esaten ez zara latera hemendik eta ez da izan, dantza, Pagri ez hau zehuzu. Parisei eraino iritsitan, iritsi nintzen, behinola, aztu edauke, baina, bueno. Betio, siniskeriak, Gero, siniskeritaz itzein bardeo, Euskal Herrian bazion siniskeri bat, Jaione Maria Azkurrena nundi nola esatezen du nortik eskerreta? Alegitik Donostira, nire ibilbidea ohikoena hori da, alegitik, amezketatik, alegitik Donosti. Vale, bueno, ba, antza Parisen izan da, eta? Ze izan da, gozik? Enukena gomendatuko da urtarrien joatea. Gu urtarrien izan ginen eta egiten du, hotza, Paris urtarrien da, hotza, oso hotza. Junburgoza. Eta bertan Eiffel dorrea ikusteko, ba, ilara luzekin behar dio, bueno, ba, han gaztain saltzaile esker, eramangarrie itentzen, edo itenda, ez dakik gaur egun ere han jarraituko duen, eta bitxia zen, hauek ez zituen postutxoak. Hauek egia esan, bueno, ba, pixkat, gaztain saltzaile hauek, bueno, ba, migratzaileek eta hola izatzen ziren egia esan, eta beraiek itxe zituen, olako karrotxotan, saltokitako karrotxotan, jartzen zituen bidoi batzuk, txapa batekin, eta bertan zijoazten gaztainek erretzen, eta han, ba, ilara luze hortan, hotzak zeonari, ba, saltzeko bidea izatez zuen, bai, eta eskertze zen, benetan. Guk, zainoan, jarroa antzekoa. Oin, Alberto, Bretainan izan ginenean, han, nola da, gazteluan ondoan han festain zutena guardoa, hor, gaztaina errezu, zaumurren egon zan, tramankulo bat, oza, montajea zan, oso bizuala zan, oso ikusgarria zan, ez? Eta zan, gaztainak erretzeko bat, baina kristo mekanismoa eta hola, andana haiten zuen, da, bueno, oso politiak, baina zan, kamioneta bat zan. Oza, baina, kamioneta, hola, karrua, atzeko karrua hola, eta kristo tramankuloa gaztainak erretzekoa. Eta ikusi genituen, eta hori izan zan, txoin, zezuk esan duzu aurreratzen diela eta, ba, egon garan, irailean egon gara, ez? Zaumurren. Ba, bitu, irailean ikusi genituen, ja, zaumurren gaztainak erretzen. Jopelaz. Jak. Ba, behi da. Han, gu baino lehenau. Bueno, ez dakit, igual iparraldean lehenau erorik, suposatzen dute gure aldiak inero, igual bai, erorik, bueno, hemen izan zen gurekin behinat, bueno, mardotxa bai. Gaztainen ekoizlea, eta berak hori izan zegoen, bai. Han, irailerako edo azten diela. Bai, berak saltzen du, gainera, zer zan zeukan irina, eta gero, bai, polenta. Garagardoa. Garagardoa eta polenta horrena, gaztainena. Polenta da, sakarrago elodixiagoa eta horren gainakoak inen da. Bai, hori gaina gehien bat, berak proposatzezun aragie, arraie eta abar, ba, olako, nola, ogi birrindu gisa erabiltzeko. Hemen esplikatze aldera, gauzak azaltze aldera nola egin ditun, arrotu ditu, zuringoa kasu honetan gatz pixkat botata. Zigorrek uste ez ziola botatzen, ez? Gatzak, bai. Arrozeko garaien. Limoi pixka behar botatzen diote batzu, limoi tanta batzu. Nigo itxura oket gatza botatzeko. Orduan, beraz, arrotu, olako elur punturaino, eta guain mugimendu hauekin, pixkanaka erantzten joango. Beraz, hemen ikusi duzuen bezala alde batetik ez dau irinik, eta beste aldeotik legamirik ere ez. Bueno, bai, ez da, ez genike, almendolan irina deitzea, nietzako irinak finaua dira. Eta hau izango zen, almendara birrindua, ez? Ondo birrindua, txiki-txiki, baina irina, ez da, bueno, bitxo algo zailo, irina. Ez da, onartzen dugu. Onartuko dugu. Onartuko dugu, baina, bueno, a ber, almendara irin honekin, postre ederrasko egiten dieta, tartean, makaroiak. Ah, makaro. Eharrak. Ze hona. Oso. Angiarzen eosik genituen batzuk. Ekarri behar nizkizun probatzeko egin jaione, baina erori inzitzaizkidan denak etxean. Tripara, ez? Lurrea, eta... Alurreko zerbait jaso eta, bueno, etxeko jan genituen, ez? Baina gure etxeko lurra, ez da guain garbi eta esan honen, baxen genen ego beto, ba, espaz egartzia. Ba, ni hoi sinistea espero dezu, ja ez nahi zumea, eh? Ja gara iontan gauzoik ez ditut sinisten, ez zigor. Nei ume bat bezala hemen ezin, eh? Nei ez tratatu ume bat bezala. Txikitan sinisten itxun gauzek, adibidez? Eta, hogi mamia jarrizke jan asko, jan eskerotik handitzen diela? Hoi asko paparra janda, bai!
Hori entzun, hori beti entzun du. Nea nahiak arazo bat izan zuen eta oiazko paparran, oza, oiazkoan azalak enduen zioten. Bueno, onako labeko papera edo jartzea gomendatzen deu kasu hontan ba, molde baten. Molde haundi nindezakezu edo bestela hemendik ateratzen die bitxiki, nahi duzuen bezala. Vale. Nei txikie hobekio edo politikoa iduritzen zait, zer? Ez begik gabe rokerra dauzkezu. Ze ba, zatik? Hombre, txikitan esaten zan, bai, begin pegau eta telebistan ondora egoten mazinen, begiak okertu eta gehatzen ziela. Eta, pitu, badago beste bat, frutan hasi janezkero, gero hartu eta zaharrondoa tripa barren azten zitzaizun. Hori gezurra zamenean, nik, nin lehen oitxura neukan Gernikako piperrak, piperberde jatean, dana jaten nion, hartu eta hasi guztik. Eta honi zan gero ingresauta ospitalian, principios de apendicitis. Eta antza apendicitisa izateko oso horre ba, piperran. Hasi jaten baiuzu, apendizia obstruitu egiten dute. Ez hori bakarrik, divertikuloak ere sortu ditzake. Eta dana parrezka diversi... Divertikuloak. Ha, bai, hori honekin. Ba, bueno, ba, nire lehen oitxura neukan piperrak Gernikako bakartzen nikion, eta... Jam, oso hori, eta guzten nuen txortena bakarrik. Eta, ostra, hortik gero medikoa esan zianen, ba, hor kontu zibili garra, ostra. Hola, nik asten da. Hortik aurrera bakarrik, Hemen, orean, barkat bai, orean erdie jarri de olako molden eta labea daukegu. Goitik eta betik 180 gradutan. Eta bertan izango du 50, 55 minutuz egosten. Beraz, barrura doa hori, eta bien bitartertan siniskeria hoekin batuz, gaztainekin gaina lotura dun bat kontatuko nizuke gustora. Bada hemen Euskal Herrin beste gaztain mota bat edo klase bat kasu honetan ez dena kontsumitzen eta da guretzako zien pilongak. Pilongak. Zein den pilonga hau nik uste dela kastaino de indias varietatea, ba, antzekotasunagatik edo bestela euskeraz esaten zaiona udaberriko gaztaina edo zaldi gaztaina. Bai. Guri txikitan esaten ziguten hauek janezkero ba, ipotx gelditza zegoela eta kasu honetan leitzan adibidez garai hartan mintzat eskolako parkean genuen. Hainbat eta hainbat zuhaitz ondo olako ez, udaberriko gaztain ondo. Eta lurren egote ziren. Orduan, bazen hor gure arten edo ba, garai hartan umea zen bat, etzen azitzen, etzen bueno, garatzen ez, behar bezala eta esaten genuen, horre pilonga janditxo, horre pilonga janditxo, baina zer den tentazioa. Hori esan edo hori uste eta hori sinistutare, ba, hemen batek pilonga dastatuta doke. Beitza tozka txiki bat, esan genuen, bueno. Nigo nartu garra pilonga jaten nituela. Ez da izertan abaritzen, segi esan ahundia naiz. Eta gu pilongak ebiltzen genituen tirako makin botatzeko. Ahundia zara. Ahundia zara. Oene jauna. Horrek. Altu, elenaz, altu, joe. 50 minututxo, bere alagra bueltan. Ba, listo, gure gaztain pastela eginda. Utzi diogu epeltzen eta emaitza onako hau da. Ia palatxe. Txura... Arra! Pastel bat. Pastela. Pastela. Ba, pastela. Jarraian nahi duzuen bezala apaindu dezakezu. Txokolate urtue gainetik botata, gure kasun glas azukre pixkat botako diogu, eta honi laguntzeko esan bezala, ba, negu giro nahi nongi sartzen den txokolate bero hori ingo deu. Hortarako, esnea berotzen jarriko du. Hau zein, gendungu txokolate beroa... hau Nueva Yorken egiten den errezeta da, azkar egiteko txokolate beroa. Eta da, esne kondentzatu berotzen jarri, eta bero hori kakao hautzarekin. Kakao, baina hautza, mikatza, azukre ez txokolatearekin. Kakao hautzarekin naztu, eta listo. Eta txokolate beroa, eta oso goxua da ez, eta nik uste nuen gozo egiatarako zala ero, eta ez, eta ero esne pixkatera maten du baita, Eta oso goxua. Txokolate beroak edo badauke olako sendotasun edo loditasun bai. Bat hortarako ba tapioka gehitu dezakegu bestela bueno batzuk irine ere eramategu baina hartu almidoia. Hartu almidoiarekin ere hor baina baiak gluten gabe inaldu nau glutena gabe itxe aldera baita hartu eta hartu almidoia erabili eta horrek egiten diona gorputza eman. Ero bestela txokolate gehiago gehitu. Bota txokolate. Bai. Talo ditut. Bai, baina zet, ea Hemen pixkan nik uste zehaztu behar dela, txokolate hauek jartzeguenak ala taza. Bai, horrek irina daukaten berari, txokolate. Baina txokolate, txokolatearekin egin da, txokolate, txokolatea. Bai, zokoltea. Ez eiteko oitakoa. Zokoltea. Hori loditzeko eta txokolate gehiago botezkero, azkenean,
bueno, matematika kontua da, likido gutxioa da, solidoa, ero, bueno, azkenean txokolatea epeltzen denean likidotu egiten da, baina zu txokolate bat, txokolate hon bat urtu egiten baduzu, berez nahiko krematxua da, ez? Honek txokolatea bonboiak eta egiteko ebiltzen denean, inoiz ikusi baduzu, bonboiak egiteko makina batan, txokolatea nola txorro fin batean erortzen den, hori, hori gofa, da, nunda, zein zan hau? Hori nok erosi zuen, gero kuadriak urte betetxe festak eta itxeko. Badao, fondue antzeko itxeko gauzaa, baina holan gero, denpora guztian txokolate beroa botatzen ematen, holan, urjauzi bat izango basa moduan, eta gero aldamenean jartzea itxoso, ba, fruta pusketak, donutzatiak, ero, ogia, ero nahi duzuna. Profiterolak. Ba, hori da. Bueno, ba, nik ikusi nuena zeuskan fruta, gero zeuden holako donutzak ero, eta zan hartu, makiltxo batekin, ba, zistatu nahi zen duena, eta eroan urjauzi, txokolate jauzi horren azpian jarri, ondo buzti, eta ahora, buah. Eta hori behar ikusi genuen, nolako txokolate azoka bat egon ginen, ez da inuntzan, herrin baten, eta goratzen izan dena txokolaten inguruan, ez? Ba, azoka hartan, jende gehiena nun egon zan? Postu hortan. Eta postu hortan zan gehien bat, hori hartu eta txak eta danakan sartzen zuten, eta txokolatean. Erra. Haure, eharra bilakatzen edo bihurtzen ari da, ari da lorritzen. Hau benetako, hau da, hau egia da. Ez da, hori historia, betio, gainan lengunean, umekin, eta hau da, berein gurasoen, nire adina dukaten gurasoek esaten dietelako. Asun artien egon ginen, osinak, eta hartu da, ai, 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 ai. Nik eberdin eiket. Baina, segaitik, igual pikatzen. Ez. Bai, zera, jaione. Ez ba. Bale, ba, ondo. Nik eskuak inebatzen baitut, enei, ze hemen eskua kailua daukadalako. Baina ikutzen badiate besoan, berdin da arnaza hartzen egon, pino egin egon, ero nahi duana. Pikatu egin dute nahi eta nahi ez, beti. Baietz? Eta segun ze osto gaineko xamurrak ero finak ikutzen baitu zuen, osto berrik horiek utxio egiten. Txoine segundu bat. Bai, parretu. Hau pinoa edo pino gabe, buf. Jainko potzoloa. Ni bakizu inoiz zena zela izan oso txokolatea edatekoan zalea. Ba, badakizu inoiz, lehen garai batean goratzen zena, parranda bukatzen zienen, goizaldean, ez da izu gaupasak eta egin zienen, urte haietan goratzen alzada. Bai. Nola txokolatea ematen zen, gu, han eubako jaietan beti txokolatea ematen zen, eta ni txokolatea txurro egin, ni txurroa jaten nion, da txokolatea beste batzun da. Alata guzize, txokolako txokolate bat, sendo hau, dastatzeko modurik onen-onena da ogizarrakin. Ogizarra luzera moztu eta bertan busti. Benetan, txurra bale, gaztain pastela baita ere, baina ogizar bat... Txurroak gauza handi da, jai. Buf, ba, txokolatea eta ogi ere, buah, zer gara. Eta ardik zer esaten dut horre ninguno. Ardik? Zergatik? Ba, ardik, ero gane, ba, ogi hori bera ikendu dizulako. Jesus. Aro, behirena bera ikendako izango zan da. Bueno, ez dakitzen zaten, baina honek itxura bintzat, bikaina duke, eta, ba, bueno, hemen pixka bultzatzen duguna, sasoikoa, bertakoa, eta osasuntxua. Txurien ebezela, sasoi honean. Eta aldarte honean. Hori da, eta zuek, esaten duguna, ero, errazetan baten zautzen baduzu, ero... Ero itxuren bat etxean egiten zenutena gaztainan inguruan, idatzi txuriene abildua eitb.eu. Eta gaztainekin, danbolinen edo zartanan, eta hauek nora ateratzen zenituzten ere, helarazi guri. Ostra, bak isu nor dauken bitu, Durangon. Xabaten tabernan, Xabatek dauka bere, gustatze, eta dauka tabernan, honek kanpineko ornilloitako bat, ba, sistema bat hartu, eta holako danbolin txiki bat haren gainean jarrita, eta barran erretzen ditu gaztainak, eta bere berzeroei da ematen di aukera zerbait hartzen duten bitxartean, ba, han momentuan zure aurrean erretako gaztainak jateko. Eta gaztainerrek nola jateie, eman da. Eta hume batek albondi gaztuan nahi, zer ematen dizu, hamburgesa. Azetxe txorra da. Jaione gaztaina jan bitxartean, bitxu,
Horrela, intxaurre ale batzuk hemen sartu eskero, Javiene, zen itxura duk honek? Brownie. Igual, igual. Buah. Ze buah, karo. Beroa. Bona zer, ah, labean lehen sartu ditugunak. Labean sartu ditugunak, hemen ez da utramparik. Hori bai, ez dueri abisatzeko edo hartarazteko baldin eta ba, errigunera joaten bazarete gaztaina biltzera. Gaztainen jasotakoan pare bat egunez, hiru egunez edo lehortzen euki bardie. Ez da egunen bertan jaso eta prestatzeko ba, modurik egokiena. Esan bezala, lehortzen utzi. Eta ero nola, morkotxetik nola datzeik jozuko? Hankakin, teknika badau, eh? Bi hankakin zapaldu eta ireki. Bueno, zapalduz? Zapaldu, baina ez da indarrazko pinin behar da. Horre, jak, eta ero marruzkadura pixka da sortu. Oh, ra, zego, marruzkadura pixka da sortu, jak, eta ateratzen dira. Eta ahi edalen esan duguna, ba, bueno, batzutan bi izaten dela eta tamaina polikean bi atatzen dira, baina bueno, batzutan ikusten dira pila bat, txiki-txiki, eta ez dute esertako balio. Balio duenak honek. Ona? Oso ona. Oso ona. Eta bueno, nahiz eta prauniaz izan, hemen intxor, busketatzu duen lan beti, baina txiki-txiki, bai. Bai, azken finean beste futxu lehor bat gehiago sartuko geniok, zeren eta gogoratu hori da. Ba, almendra sartu diogula, almendra ere sasoikoa da, eta intxaurra ere, ba, kasu hontan ere, bai, hori bai, intxaurrak ere lehortze puntu edo prozesu behar du, Intxaurrakoaren eguzkitan ikusten dituzuenak, kalerin edo atarin, hoik lehortzen daude. Zeren eta gaztaine kasu hontan, esan bezala, gorde edo indardi hiru bategunez eta garai baten negu osoa irautzezaten beste modu batera gordetzen ziren, biltegitan. Hemen zigorre badauke hemen. Base hon bazan, bestela eskaldatu holan txokolate berotan, da horrek irauten zuen nahi izan, nahi usun guztia. Bat izaten zen, hartu eta morkotxetik atera, eta lurrean zulo batein, eta han sartzen ziren, gero hori estali, eta gaina buztinakin ero, eta hor lehen hor, bueno, hartxidura o fermentazio txiki bat egoten zen, horrek egiten zuena da, bertan zegoen oxigenoa janiten zuen, eta orduan inungo bizitzarik esan egoten, eta irauten zuen, ba, gero, ba, urtean zehar, kastaina jaten egoten. Gero bestela, ba, lehortzea, eta gaur egon esan dago, izozgailuan. Izozgailuan fenomeno gordetzen dira. Eta txiki hori txerrintako. Txiki txerrintako. Bai. Eta hundi guretzako, esan bezala, gaurko errezeta hau prestatzeko. Bai, hau, ero horrela jateko. Eharra dau zigor. A ber, probatu. Horentik hemen kastainan jaten ari zara. Txokolatea hemen ez dakita ipatu duen edo, bai esan deula ez, gatza gehitu bergeniola eta gatza gehitu diogu. Beraz, beste puntazo bat gehiago gure gaurko errezetari. Zapore altzatzen, no? Hori da. Bakizu asmoa duka dela juteko gatza gara. Gatza horre lehin zara. Gatuzte dago gatza. Asmoa. Zer, migaz. Txorien egin da, eta baina aukera dukagula pixkatatea txegota hori. Bero, ez da? Boa, ze ona. Ena uso ikusi? Nola erre nahi zen? Baina, suprimentu hau oso goxoa da zigor. Bueno, orduan, oin, jaione, kaldera. Euskal Herria jakin egin du. Probatu duzu, gure gaztaina bizkotxoa. Ogile horra, probatu duzu. Zerekin da txokolatea goxoa? Ba, Euskal Herri maitea, betiko... Betiko erantzuna, biak eta gazta. Hau gaztarekin? Ogia, bizkotxoa, gazta eta txokolate beroa. A ber, hori zer da postre dako? Osa, gazik oso... Claro, gazta janda gero hausartzen zara? Nola da ordenik? Bai, ez da ordenik. Gauza da, mutzin ingabe, biek aukeratzea eta gaina gazta ere sartzea. Zuk zehozeri... Postre berdinean? Zuk zehozeri mutzin egingo zenioke balin eta bi gauza gustoko dituzunean, nik ez. Nik ez, baina hirugarren hori hemen kabitzen da. Noski bai, ez. Eta ahoan eta sabelean ere bai. Ba... Ez zain gabi, baina eskiztu duratzen jari. Osea... Zuk bukatzezu hartu eta kastaina jaten, txokolate beroa, oza bizkotxoa. Gero gile horra, txokolatea eta gero gazta sartzen dizu. Bai, eta ez baldin badezu ulertzen lasai egon bihar ere hemen bueltan izango gara eta bihar azalpenak ez ezik beste errezeta bat ere izango dugu zigo. Niri on the record gero azaldu behar diazu, intriarekin utzi nozu. Eta zuek ere badakizue gaztarekin edo gaztagabe hainbat eta hainbat errezeta hemen zuentzako eskuragarri. Ez galdu biharkoa musu bat. Eta ongi izan. Hemen, ongi izan. Agur.